Lehenengo gaia gizarte eredua. Aipatzen duzue, zuen programetan Gipuzkoarrei gizarte eredu desberdina proposatzen diezuela. Zein da zuen gizarte eredua? Hasi nahi duzuena? Bueno, mil esker lehenik argiari aukera hau emategatik, eta nolabait hauteskundeak argitzen saiatzeagatik, saiakera behintzat merezi du. Pozten naiz gaurkoan Markelekin hemen solasalditxo hau egiteko aukera izateaz, orain artekoetan ez da posible izan, Markelek nahiago izan du aurrez aurrekorik ez egitea, gaur da lehenengoa, beraz, pozten naiz aukera hau izateaz, zeren uste dut bai guretzat eta bai entzule guztientzat ere interesgarria izan litekeela. Gehiago luzatu gabe, harira sartuz, nolako gizarte eredua nahi dugu? Bueno, nik uste dut, azken hiru urte terri hauetan erakutsi dugula, neurri batean, guk behintzat EH Bildutik, zein nolako gizarte eredu nahi dugun, gure lehentasunetako bat parte hartzea izan da, eta nahi dugun gizarte eredua Gipuzkoarako gizarte parte hartzailea da. Herritarrak berari dagokion erabakietan parte hartzeko eskubidea du, bide hori aurreko legaldietan oso gutxi jorratua izan da, eta aldiz, hiru urte terdi lau hauetan, ehundaka parte hartze prozesu egin dira, herri kontsultak egin dira, herritarrari parte hartzeko aukera eman zaio. Eta etorkizunean, derrigorrez bide hori sakondu behar dela iruditzen zait. Bestetik, nahi dugun gizartea da, gizarte solidarioa eta murrizketari gabea. Bizi dugun ekonomi krisi garai latz hauetan, jende asko gorriak pasatzen ari da, eta ezer baino lehenago jende horrei laguntza eman behar zaio, gizartea solidarioa izan behar du, eta premi gehien dutenei gutxieneko zerbitzu batzuk eta duintasunezko bizitza bat bermatu behar dio. Zerbitzu publiko kalitatezkoak eskaini behar ditugu, herritarrak eskatzen digun administrazioari da, bai zuzenean diputaziotik eta bai beste erakunde batzutatik eskaintzen dien zerbitzuak onak izan daitezen, eta hortarako baliabideak behar ditugu, fiskalitatea. Gero sartuko geha xehetasun gehiagotan, baina nolako gizarte nahi dugu parte hartzailea, orekatua, zerbitzu onak jasoko dituena eta baliabideak erabiliko dituena. Xavier, zure etxean da amaituta, Markel. Ez, bueno, hasieran Xabierrek egiten zuen aipamen hori, ez, buruz buru edo horrez aurreko debate kontu horretan dagoeneko ja hirutan egon gera. Berzan emanago komunikabide baten eskutik bai ja bitan egon gera eta gero baita ere, ba merkataritza federazioak ere, ba hautagai guztiekin egin zuen baien guruantzeko bat, beraz horri ies ez dio egiten, beste kontu bada, ba alderdi politiko jakin batek antolatzen baldin badu, horretan sartu behar dugun ala komunikabideen eskutik zuek egin zuen bezala. Ba, antolatzen den guk bigarren hori nahiago izan dugu, eta gainera euskaraz baldin bada, eta lehenengo baldin bada buruz burukoa, ba, guretzako ederki ez. Eozen kasutan, galderari erantzunez, guk Euskal Alderdi Jeltzalea bestela daukagun gizarte eredua, ez da oso urrun planteatzen Europako gizarte aurreratuaren handik. Nik uste dute Europan oso garbi dagoela, herrialde aurreratuaren zein da daukaten eredua gizarte ikuspegitik, oinarri bat, oinarri ekonomiko bat daukaten, bakatu, eta oinarri ekonomiko horrek, ba azkenean, funtsean, daukana da enpresen lehiakortasun bat. Europako herrialde aurreratuenetan dago egitura ekonomiko sendo bat, enpresa potenteekin eta lehiakorra direnekin. Eta horrek baliatzen du alde batetik enplegu sendo bat edukitzea, eta beste aldetik enplegu horrekin batera, baliabide ekonomiko batzuk gero behar dan bezala banatzeko, fiskalitate egoki baten eskutik. Orduan, azkenean guk esaten duguna da, gizarte eredu batek Europa aurreratu batean eduki behar ditula bi oinarri funtsezko. Bata da egitura ekonomiko eta enpresarial sendo bat, lehiakorra izango dena, eta beste aldetik egitura sozial bat, gizarte politiken eskutik, ba behar dan bezala aurrekatuko duena gizartea, eta inor bazterrean gelditzeko arriskua aurreratuko duena. Orduan, bi oinarri horienpean, gu garbi daukaguna da, hortik aurrera, Gipuzkoak daukala berezitasun oso azpimarragarri bat, eta izango litzateke Gipuzkoak bera daukan dinamismoa. Oso gizarte bizia da, oso gizarte antolatua da, bolondres pila batekin eta implikazio handi batekin. Eta guk uste dugu, gizarte politikak alde batetik hasita, baina gainontzeko arlo guztietan, kultura arloan, euskara arloan, kirol arloan, hor gizarte oso bizi bat edukitzea guretzako pagotxa dela.
Eta hori probestu beharra daukagula, eta erakunde publikoek amaitzeko ezinbestekoa dutela kolaboratzea gizarte horrekin, eta edo mea dituzten politika guztiak sare horrekin partekatzea eta elkarrekin egitea.